Zerulurrak astindu oiu gordin batekin gure muga Agurterri arrauzale ongi etorri traineru denboraldira. Liga nagusiak hasteko 2 eta 3 aste baino ez dira falta eta denboraldiari bete-betean ekin aurretik, Mutrikoko banderan hasi dira aurten Euskal Herriko ontziri gehienak auspoa berotzen. 14. ekitaldira iritsi da jada Mutrikoko bandera eta aurten zakarritxurako itsasoarekin aritu behar izan dute ontziek. 17 uretaratu ziren atzo, San Miguel Ligan arituko diren 7, KAE 1 ligako 8 eta KAE 2 ligako 2. San Miguel Ligatik Kantabriako ontziak ez dira izan, alegia Pedreña Castro eta Astillero, Galiziatik Tiran ere ez, eta hutsegin duen bestea, San Juango trainerua izan da, baina San Juandarrak asteburu honetan Moañan izan dira. Espainiako txapelketan, baina traineriletan eta Mutrikoko banderaren laburpena amaitu bezan laiztara izango dituzue, gaur bertako irudiak, Moañan hartu ditugun irudiak. Ontziak uretaratzen Mutrikun eta lehian aurrena KAE 2 ligako bi ontziak izan genituen. Getxo eta Arkote. Denera 17 ontzi, baina 4 txandatan banatu zituzten, ohi duten eran. Lehendabiziko 8 ontziak erlojupeko saioan aritu ziren, binaka lehenengo kaletik Getxo eta bigarren kaletik Arkote, aurreko denboraldian Arkote 6. selkatu zen KAE 2 ligan eta 5. tokian Getxo Arraun elkartea. Haien ondotik KAE 1 ligako ontziak lehenengo kaletik Elantxobe eta horiek urdinak Zarauztarrak ziren 3. kaletik. Ondoren, Ondarroa lehenengo kaletik eta Getaria 3. kaletik. Ondarroa 9. selkatu zen aurreko denboraldian KAE 1 ligan eta Getaria 6. Gipuzkoarrak aurten pausua aurrera egiteko asmotan, trainerileta maila ona eman dute eta ontzi nagusiarekin ere goiko tokietan ibili nahi dute KAE 1 ligan. Eta erlojupekoan azkenak, abiatu ziren azkenak alegia, ez gero azken denborak egiterako garaian, Izuntza lehenengo kaletik eta Trintxerpe 3. Izuntzakoak ontzi berriarekin abilidiaren platanitoarekin alegia eta oso apain jarrita gainera, kolore aldetik, ontzia bera zuria hori duten eran, baina barrualdea laranja kolorekoa, arraunak urdinez margotuta eta palak ere laranja kolorez eta Trintxerpekoak ere platanitoarekin kaikuri erositako ontziarekin, ez zuten maila ona eman lehendabiziko estropadan. Ilunbekoek igo berriak dira, 2. mailatik, baina aurtengo denboraldian izan diren etxieretan oso maila onean aritu dira. Ziabogako denborak aurreneko erreferentziak Arkotek eta Getxok jarri zituzten, denborarik onena Arkotek 5 minutu eta 6 segundo, 9 segundora Getxo, baina ondoren Elantxobek eta Zarautzek hobetu egin zituzten aurreko bien denborak. Elantxobek 5 minutu eta 8 segundo batera Zarautz. Eta ikusi aurrekoari gertatu zitzaiona, Elantxobeko aurrekoari alegia, arraun motza erori egin zitzaion, baina lotuta zeraman berriz ere karelean jarri eta arazorik gabe aurrera egin zuen Elantxobek. Ziabogan, Getaria eta Ondarroa, hauek ondarrutarrak dira, 3. kaletik ez zuen denbora txarra egin Ondarroak, baina askoz ere aurrera gozen. Getaria 4 minutu eta 58 segundo Getariak, 7. 2. ordura arte Ondarroa. Hasieratik indartsu aritu zen Getaria eta handi atera zien beste ontziei, baina Izuntza falta zen, Izuntza eta Ilunbe eta Izuntzak egin zuen denborarik onena kanpoan 4 minutu eta 54 segundo. Getariak baino 4 segundo gutxiago eta denbora makala Ilunbek 5 minutu eta 9 segundo. Zarautzek egin zuen denbora bera eta Gaizka Garmendiaren
maniobra ere, begira zenbat arazo kanpoaldean, itsasoa haserreantzean, eta etzen bat ere erraza, ontziak ondo gobernatzea. Oraindik ere margotu gabeko ontziak trentxerpekoek, eta zale asko atzo mutrikun, barruan Arkote eta Getxo, Arkote beti ere aurretik, eta KE2 ligako ontzien arteko lehian, atzo bentsat, Arkotek Getxo baino gehiago dela erakutsi zuen, gogoan izan, duela gutxi arte, Arkote elitean izan dela, San Miguel ligan ibilitakoa dela, baina maila galdu zuen, KE1 ligara jaitsi zen eta gero handik, KE2 ligara, azpitik hasi dira lanean eta berriz ere gora itzultzeko asmotan dira. Getxoren maniobra ikusten ari gara, 17 segundora Getxo, bigarren ziabogan, eta berehala ikusiko ditugu, Elantxobe eta Zarautz. Barrutik Elantxobekoak, eta kanpotik, Urdinez ageri direnak, Zarauztarrak dira, Iñaki Mendizabal. Zarauztarren patroia, bata ontzia da hori, baina lehenengo kaletik, aurretik Bizkaitarrak, Elantxobekoak. Elantxobek denboraldi bikaina egin zuen, KE1 ligan, laugarren sailkatu zen, Zarautz, 7. Eta Zarautzen gandik oso urruti ere ez, lan erditan, Getaria begira horra ari dira, estropada eremuaren erdialdetik, bikain getariarrak, eta ordurarteko denborarik onen egin zuen, erraz apurtu zituzten getariarrek, ordurarteko denborak, Ander Etxegoien, getariarren patroia, lan erditan, 10 minutu eta 59 segundo. Beraz, Elantxoberi 29 segundo, aurreneko bi luzeak jokatuta. Eta bigarren denborarik onena, Ondarroarena, getariak alde handi atera zion, baina hala ere Ondarroak Elantxoberen denbora utzi zuen. Getariak Ondarroari 23 segundo. Eta atzerago Isuntzakoak, Iñaki Goikoetxea, Sagua, Lekeitia ontziko patroia, lan erditan denborarik onena 10 minutu eta 55 segundo, Getariari 4 segundo, eta askoz ere gehiago Ilunberi. Atzo Ilunbekoak ontzi berriarekin ez ziren moldatu, oso atzean geratu ziren Pasaitarrak, eta hartu berria dute, ontzia egoki jarri behar izaten da, eta datozen egun eta asteak, baina askorik ere ez, KE1 liga 3 aste barru hasiko baita, esan bezala datozen egun eta asteak, ontzia behar bezala jartzeko, aprobetxatu beharko dituzte Pasaitarrek. Ez zalantzari gaurten trentxerpe goiko tokietan izango da, KE1 ligan, aurten behar bada, inoiz baino, oilar gehiago izango da Traineru denboraldiko bigarren liga. Arkotek maniobra zabaletik, 3. kaletik Lentzitarrak, lehenengo kaletik atzerago Getxoztarrak, patroiek arazoak, ia erabat eratuta trainerua, eta Arkoteren denbora 16 minutu eta 52 segundo, 22 segundora Getxo. 3. ziabogan izango ditugu berehala Elantxobe eta Zarautz ere, azken luzea osatzen die bitartean Arkote eta Getxo, Zarautz 3. kaletik, baina lehenengotik Elantxoberen denbora 16 minutu eta 54 segundo, aurretik ordea Zarautz. Ordurarte atzetik ibilita 3. luzean Elantxobekoak mendean hartu zituzten, eta azken luzean gainera ikainaritu ziren Gipuzkoarrak, Elantxoberi alde handi aterata. Ondoren, Ondarroa eta Getaria, hauek ondarrutarrak dira,
Iñaki Aristi patroia, Zumaiarra. Jon Lete da Ondarrutarren entrenatzailea. Ondarruren denbora 16 minutu eta 29 segundo, askoz ere hobea ordea Getariak 16 minutu eta 8 segundo, eta Isuntza hemen azken maniobra egiten, azken luzeari ekin aurretik, eta Isuntzak txikitu egin zituen ordurarteko denborak Getariari 6 segundo atera zizkion, hirugarren Ziaboga 16 minutu eta 2 segundo, Isuntzak 16 eta 8 Getariak, eta Isuntzarekin batera abiatu zen ontzia berriz, Ilunbe oso atzean, laugarren denborarik onena, 16 minutu eta 50 segundo. Lehorretik hartutako irudiak, estropada eremuaren kanpoaldea, 8 ontzi batera lanean, ezkerretik eskuinera, eta hauek arkotekoak dira, aurren abiatu eta lanak amaitzen ere, eurak, aurrenak. Arkoteren denbora ona ez, baina itsasoaren baldintza kontutan izan da, atzo argi zegoen onenek ere 21 minututik beherako estropada nekez egingo zutela. 23 minutu eta 3 segundo Arkotek, 26 segundora bigarren tokian Getxo Arraun elkartea. Hauen aurtengo lehia KAE 2 ligan izango da, eta ametsa nola ez, KAE batera itzultzea, aurkari gogorrak izango dituzte. Arkote eta Getxoren ondoren helmugan Zarautz eta Elantxobe, baina begira Zarautzen gainean Getaria. Minutu bateko atzerapenarekin irten Getariarrak, eta 58 segundo jantzizkieten Zarautzarrei. Zarautzek 22 minutu eta 56 segundo, baina Getariak 21 minutu eta 58 segundo. Elantxobe helmugan ez zuen estropada ona egin atzo Elantxobek. Lehenengo txandan, 8tik 7garren eta denera 17garren. Eta Ondarroa hemen helmugan, eta Ondarrutarren atzetik Isuntzakoak. Bizkaiko bi ontzi nor baino nor gehiago. Baina kontutan izan, minutu bat lehenago abiatu zirela Ondarrutarrak. Ondarroaren denbora 22 minutu eta 54 segundo, lehenengo txandan hirugarren denborarik onena, eta Isuntzak jarri zien ondorengo ontziei erreferentzia 21 minutu 51 segundo eta 14 segundo azkenean Getariari Isuntzak. Eta lehenengo txandako azken ontzia, helmugan azkena, Ilunbe 22 minutu eta 57 segundo, minutu eta 6 segundoko alde aterazion Isuntzak Ilunberi. Ondorioak ateratzeko moduko estropadak ez dira izaten hauek askotan, ondorioak baino gehiago, azken probak egiteko egokiagoak izaten dira, eta okerrak zuzentzen hasteko. Hor dituzue denborak, segundo batera Getaria, bigarren, Isuntza aurrena jakina, Ondarroa 53ra, Zarautz minutu eta 5 eta minutu eta 6, Trintxerperi. Ondoren, Arkote, Elantxobe, eta Getxo. Zumaiarrak ikusi ditugu, horiek ere ontzi berriarekin. Platanieto erosi dute Zumaiarrek, eta lerrokatutako estropadak ondoren. 3 txanda izan ziren, beste 3 alegia, lehenengo kaletik Zumaia, bigarren kaletik Santurtzi, eta 3. kaletik Zierbena. TKE ligako ontzia da Zumaia, KAE bat ligako ontziak dira, Santurtzi eta Zierbena. Zierbena jaitsi berria, aurreko denboraldian San Miguel ligan aritu zen, eta berriz ere gorengo mailara igotzeko helburuarekin dira Zierbenakoak. Zumaiak maila horri eutsi nahi dio, eta Santurtzik urte batzuk badaramatza gora igo nahian, onenekin ibili nahian, baina ez du lortzen aurten zer nolako maila ematen duten Santurtziarrek. Ziaboko denborak, Zierbenak 4 minutu eta 56 segundo, Isuntzaren atzetik beraz, Santurtzik 5 minutu, eta Zumaiak 5 minutu eta 3 segundo. Lan erditan, Zierben aurretik 10 minutu eta 59 segundo, baina Isuntzaren denbora hobetu ezinik, Santurtzi urruti ez, 6 segundora, eta denbora galtzen ari zen, Zumaia entrenamendu gutxi eginda dira,
traineru berriarekin, eta ez hori bakarrik, entrenamendurik gogorrenak eta behar bada egiten hasteko. Oraindik ez daude fin mutilak, baina erne ibili behar dute 15 egun barru hasiko baita denboraldia San Miguel Ligan Bartzelonan. Hori ere albistea da, traineruak Bartzelonaraino iritsiko baitira. Hirugarren Ziabogan, beti ere aurretik Zierbena 16 minutu eta 6 segundo, baina isuntzaren denboraren atzetik beti ere 4 segundora. Zierbenak Santurtziri 9 segundo kanpoan, eta Zumaiari 13. Joseba Arbona da, Zierbenakoen patroia urte asko daramatza, patroi lanetan, San Juanen hasi eta azken urteak Zierbenan egin ditu Joseba Arbonak, eta atzo ederki eraman zuen trainerua Zierbena ontzia. Hemen gorriz Delmo Deun, Zumaiko ontzia azken 2 urteetan larriantzean ibili da San Miguel Ligan, iaz playoffetan eutsi zion mailari, eta itxura batean aurten ere lehia horretan izango dira Xanti Zabaletaren mutilak. Helmugan Zierbena honena bigarren txantan, baina azkenean isuntzaren atzetik Zierbenak 21 minutu eta 52 segundo, isuntzak baino segundo bat gehiago. Denbora jantzion azken luzean Zierbenak Lekitxerrari, baina etzen nahikoa izan aurre hartzeko. Santurtzi bigarren txandan, baina denbora asko galduta 18 segundora, eta handiagoa izan zen Zumaiaren atzerapena. 16 segundo. Honen ondorioz, Zierbenak azkenean 7. denborarik onena egin zuen mutrikuko banderan, Santurtzi 10. eta Zumaia 11. Bueno, lehenengo hartu eman bat, ez? Iruditzen zaite estropada, ez da txarra izan, ona ere ez. Lehenengo estropada, eta, iruditzen zaite gure txandan nahiko desente dominatu deula, eta alde horretatik gustora. Iruditzen zaite aurten, nik uste dute gure ligan talde gehiago izango direla, ez? Aipatutako izuntza, Santurtzi, Getaria baita ere, iruditzen zait apostu gogorra indula, eta beti ere baten bate, pentsatzetan baten bate ateratzen du muturra, burruka argi eta garbi egongo da, eta ikusiko dugu. Dena ikusteko dago bai, mutrikun entrenatzaileek behar bada, erakutsi baino gehiago gorde egin zutelako. Hirugarren txandan lehenengo kaletik Orio, bigarren kaletik Portugalete, hirugarren kaletik Urdaibai. Urdaibai San Miguel Liga 4 aldiz irabazitakoa da, Orio igoberria, orain bi denboraldi bigarren mailara jaitsi baitzen, iaz KAE Bat Ligan estropadak guztiak irabazi zituen eta gero playoffetan ez zuen hutsik egin, eta berriz ere onenen artean da Igor Makazagak prestatzen duen ontzia, eta Portugaletek bigarren denboraldia du, eta zertxobait gora egiteko asmoarekin jakina Portugaletekoak. Aurreko denboraldian 9. tokian sailkatu zen San Miguel Ligan. Aurreneko Ziabogan denborarik onena Oriok 4 minutu eta 56 segundo. Eta isuntzaren marka hautsi egin zuen, 8 segundo atera zizkion Oriok isuntzari, baina txandan Oriok Portugaleteri 3 eta Urdaibairi 10 segundo. Platanitoa atera ez zuen ontzi bakarrenetakoa Urdaibai, betiko Bou Bizkaiarekin jarraitzen dute, eta bigarren Ziabogan Orio eta Portugaleteren arteko lehia bi horiak, beti ere Oriotarra gaurretik. 10 minutu eta 27 segundo Orio, Irakoitz Etxeberria berriz ere patroilanetan Orion, eta Portugaleten Lur Uribarren. Urdaibaitik orain Portugaletera joana den mutila. Urdaibairen patroia Gorka Aranberri. Oriok Portugaleteri 2 segundo lan erditan 12
Urdaibairi oso atzean gelditu zen Urdaibai, hirugarren kaletik nonbait sufritu egin zuten ontziek. Jon Salsamendi da urten Urdaibaikoen entrenatzailea, iaz Juan Mari Etxabe izan zen. Eta hirugarren ziabogan gauzak bere horretan. Oriok 15 minutu eta 32 segundo. Isuntzari, ordurarteko denborarik onenari, minutu erdi atera zion. Oriok Portugaleteri, txandako aurkari nagusiari, 7 segundo. Hirugarren luze hona egin zuten oriotarrek, eta hirugarren kaletik Urdaibaikoak, askoz ere atzerago, alde ikaragarriak izan ziren, batzuen eta besteen artean, Oriok Urdaibairi, 27 segundo. Laugarren eta azken luzean, oso lan hona egin zuen Portugaletek, eta hurbildu egin zitzaion hori. Portugaletekoak ere ontzi berriarekin bizpahiru entrenamendu egin da uretaratu, baina Jose Nolaskoaga Aizperrok nahiko txukun antolatua du. Lehen da biziko estropada izateko familiaren ontzi berria. Orioren denbora helmugan 21 minutu eta 4 segundo. Alegia ordurarte isuntzak jarria zuen denbora baino 57 segundo. Gutxiago, ia 57 iritsi gabe. Portugalete bigarren txandan, Bizkaitarrak ondo. Bateletan Euskadiko txapelketa lortu dute aurten, gero traineriletan ez dira ibili, bete-betean traineruarekin aritu dira, eta sasoi honean ekingo diote denboraldiari. Urdaibai ere helmugan, eta horratx denborak Oriok 21 minutu eta 4 segundo, Portugalete bigarren 4 segundora, Urdaibai hirugarren 32ra. Iraz izpagenu, ez dela esan nahi, azkenen hautez bada, hala da, hala hartu behar da, eta, hombre, hau izaten da ondo itea, ez ondo itea baino, baina, bueno, lasa etorri geha, eta ustez lan hon nahitan nahi galakoan, eta, bueno, estropadak esan digu ondo gabiltzala, eta bintzat bide honetik angostela. Hau luzea da, eta azkenen lasa egun behar da. Eta ilusioa badauko ondo biltzeko, eta gu temporada hasieratik askok gendun plantilla ikusi zuen jartzen ziguten 8garren, 9garren, 10garren, eta guk honek esaten gendun gure burua erdi parean edo erditik gora ikusten gendula, ezta? Eta ilusio horrekin gaude. Hau da, azaron hasi gendun burutazio horrekin behakin, ezta? Aldala erditik gora ibiltzea eta disfrutatzea. Nik usteet gutxi gehiotanak ere disfrutatzeko gogo handiarekin gaudela, maila nagusira bueltatu geha, nik uste berriz kontestu oso polita da gaula, eta ilusio handia dau eta disfrutatzeko gogoa. Eta nik uste ikusi gure burua ikusten daula bizkat azaron ikusten gendun tokin, bizkat erdi pare hortan edo aldala bizkat erditik gora. Baina astez aste joango geha eta ikusiko dut bizkat txapelketak behar non jartzen gaitun, ez da. Sensazio onak ez ditugu izan, traineruare aldatu egin dugu, 2 entrenamentu, Platanito berri honekin, eta guztua, emaitza oso ona ezin jo beha. Nik gaur goizian firmatu genuen bigarren egitea ez. Nik sensazioak ez dira egona izan, nik uste pixka doitu inberdeula, baina bai, ontzila badabil. Asko, jaian estropada hona egin genuen, ikusi genuen, maila polita ematen dugula, eta gaur ikusi da berriz ez zala kasualidea izan ez, estropa polita egin du gaurre. Lehengo astean, beste traineruarekin, gaur traineru berriarekin, enbesteko alde aldago ba? Seguzue behingoagatik zertan aldatzen diren gauzak traineru zaharretik edo betikotik orain Amilibiak egin duen berri honetara? Oraindik ez dakit gehiek izateko ez, 2 egun bakarrik ibili deu, baina sensazioa diferente dira, arraunketa, beste arraunketa bat eskatzeu, da ziaboga oso nabarmena da, ez nabarmena da, ziaboga ero nik uste 2-3 segundu askarroa dela, hori bai, hori nabarmena da bintzat. Hori horrekin lehian, zuen txandan, eta estropada bikaina biok egin dezu igo berriak gaiek, baina hori da, eta bagenekien lehendik ere ze potentzial zuen, eta zuek ere ikusitakoarekin, pentsatzen dut urten beste helburutxo bat, ezta? Gora xeago, ez dakit, ze jarri diozu zeure buruari? Gure helburu behar du, pixkanak aguruntz jutia, bai, negua iasko urtean baino negu hobea egin dugu, zentratu nik uste trainerilak ez dituguin, puntutxo bat horre mejoratu dugu, bloke gehiago dugu, eta beste urte bat gehiago ez, jendea alkarrekin ibilita, eta nik uste salto polita indugula urten goruntz. Eta 3 oliarrak falta ziren. Aurreko denboraldian San Miguel Ligan banderarik gehien irabazitako 2 ontziak, Kaiku eta Hondarribi alde batetik,
eta San Pedro bestetik. San Pedro iaz 5. sailkatu zen San Miguel Ligan, Kaiku txapeldun, azken 2 denboralditan Kaikuk irabazi du San Miguel Liga, eta Hondarribia 2. tokian sailkatu zen Kaikuren atzetik. Kaikuko ordezkariak Monje presidente buru dutela adi ikusi dugu hor, eta Ziabogan lehia Hondarribia eta San Pedroren artean. Lehendabiziko kaletik Hondarribia, 2. San Pedro, eta atzean geratu zen lehendabiziko luzean Kaiku. Ez oso atzean aurreneko luzean, baina gero denbora gehiago galdu zuen Sestaoko ontziak, Joseba Amunarriz, Hondarribikoen patroia Mikel Orbañanosek, traineril denboraldia egin duten mutiletako gehienak ez zituen sartu bakarra, beraz itxuraz arraunlaririk onenak oraindik traineruan sartzeko moduan ditu. Gabi Larrinagak ere bere probak eta aldaketak egin zituen, San Pedroko entrenatzaile eta arraunlariak, eta Jose Luis Kortak zer esanik ez. Kaikun, aurreko astean Hondarribian Kaiku Euskadiko txapelketa irabazi zuen traineriletan, eta trainerile hartan ziren mutilak, ez ziren atzo mutrikun izan. San Pedro denborarik onena 2. Ziabogan, 10 minutu eta 39 segundo. Hondarribia 2. 4 segundora, Kaiku 3. Atzerago 12, baina horiek txandako denborak dira, eta ez estropadako denborarik onenak. Horiok 10 minutu eta 27 segundoko denbora egin bezuen 2. Ziabogan, San Pedrori 12 segundo, eta lan erdietarako erabakita utzia zuen estropada eta bandera horiok. Aurrek urtean ezusteko handia izan zen mutrikuko banderan, Trintxerpek irabazi zuen, baina eguraldiak sekulako aldaketa izan zuelako, aurreneko txandatik ondorengotara, eta gero Oilarrek ez zuten Trintxerpekoen denbora hobetu. 3. Ziabogan, San Pedro aurretik, San Pedro Hondarribiari 7 segundo, eta Kaikuri 17. Eta 3. luzean horiok San Pedrori alde handiagoa, 22 segundo. Beraz, txanda honetan euren arteko lehia ohorea zegoen jokoan, patroiei jakingo zuten ordurako lehorretik adiraziko zieten eta banderaren lehian etzebitzala. Estropada eremuaren erdi-erditik San Pedro aurre hartuta. Hondarribikoak dira lehenengo kaletik, eta beste aldean Kaikukoak. Ez zuten pozik amaitu Bizkaitarra ontziko mutilek. Aurreko denboraldian irabazi beharreko guztia irabazi zuen Kaikuk San Miguel Liga, eta banderarik gehienak bertan. Eta gero Donostiako bandera preziatua. Denboraldiko 2 helburu nagusiak bete zituen Kaikuk, aurten aldaketa batzuk baditu. Besteak beste patroia, ez dugu aipatu, Asier Zurinaga itzuli da taldera. Alde edo bota zuten bezala bota ondoren, berriz ere barruan da, baina hainbat klubek arraunlari propio eta ez propioekin arazoak izaten dituzte, eta dena aintzat hartuta Jose Luis Kortak berriz ere Asier Zurinagari deitu dio, eta ark onartu. San Pedrok denborarik onena txandan, baina Orio eta Portugaleteren atzetik 2. Hondarribia izan zen, eta 3. Kaiku. 3. txandan Kaiku, azkenean Kaikuk mutrikuko banderan 14. ekitaldian 9. denborarik onena egin baitzuen. San Pedro Hondarribiari 15 segundo, eta Kaikuri 24. Bueno, pozik aldaketa batzuk ditugu. Olako estropatan entrenadore bakoitza bere probak egite ditu. Nire konklusioa dazkat, eta gaur ikusitakoakin argi dago, hemen bai Kaikuk eta bai Hondarribiak bere probak egin dituztela, eta askotan esaten duten bezala estropa hauek danak ezurra izate dira. Benetazko estropa amasei izango da Bartzelonan, eta hor seguru beste gauza diferente bat ikuste dugula. Gaurko estropa etzeko oso txukun atera, baina hemendik aurreako balio izateikun, gaurko irakurketa batin, eta oraindik goizo da, baina
ze irakurketa egiten, hemendik aurra. Duzun guztia ez duzu atera hala ere uste dut traineriliko jendea falta zela bat izan ezik edo? Bai, hala da, trenerietako denboraldin aste bukaerero beraiek estopa jokatzen ondia eta erabaki genduen estopa hontako deskansu pixkat ematea jende horreik, ikusiz udala gorra izango ala. Hala ere, iruditzen zidan, maila zehose hobeto xio matioko gendula. Eta aurreko estropaetako jarraituko dugu bide berdinetik eta aldaketa horiekin zertxo baita beto biltzen trainerua. Genegin ze erata etorri gehan, baina gu disputatzea atea geha, jutegean estropa guztia bezala, eta egile esan aurrenekotatik nahi baino urruti geatu geha, baina lanian segitu geha. Egile da ziratik atxegan geatu geha, eta guretan dago egin bintzat estropa guzti. Hortxe pixkat ez geha inbestere deskolgatu geha, baina saiatu geha aldeuna egiten da, baina egile esan nahiko komeri bideu. Ez da kalia izango zen, guri behintzak gaur oso suerte honik ez digu eman. Ikusten da ezatela gustora ibili? Ez, esan dizuten bezala, kanpo galdian de pixka moitua zehon, da ez geha ondo moldatu, eta esan dizuten bezala, mejoratzen segitu bier, da. Denboraldiko lehenengo bandera beraz horiok, eta mutrikun aurrenekoa du, ezpaizuen aurreko urteetan inoiz bandera hause irabazi, Irakoitz Etxeberriak gogotik astindu zuen bandera, hasiera bikaina eman dio denboraldiari horiok eta konfiantza handi hartuko dute San Miguel Ligari begira. Orio txapeldun mutrikun, 4 segundora Portugalete bigarren, San Pedro irugarren 30-era, Urdaibai laugarren 32-ra, ondoren Hondarribia, Isuntza, Zierbena, Getaria eta 9-garren, Kaiku 54